aizue bazkaldu, dena ondo bai ala ez? Horrela bai, aizue bazkenean iritsi gara trikitraka trikitroneko geltokira. Ai, eta orain, atxeden aldi hartzeko parada eukiko dugu, ez da, Pepito? Bai, bai, bideia luzea izan da, luzea eta gogorra. Bai, Felipek hasi aurruneko lurralde misterio txubatera eraman gaitu. Mongoliara, eta bertan gauza harrigarriak ikusi izan ditugu. Bai, bai, pertsonaia bitxiak ere ezagutu ditugu. Aizue, eta bueltan, opari mordoa ekarri dugu, eh? Opari mordoa? Bai, badakizu? Nik ez dakit ezer. Pepito, opariak erosteko esan izun? Bo, ba mongoliera esango zenidan, nik ez baino nalakorik ulertu. Gozokiak, Pepito, gozokiak. Mongoliako ezti gozokiari buruz ari naiz. Ah, bai. Bai, gozokiak, bai. Eta? Karri dituzu? Bai, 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 jakina. Atera itzazu ba? Hemen dago. Eta besteak? Non daude beste gozokiak, Pepito? Auskalo. Deskuiduan etzen itun dena jango ez da? Pepito zekena! Hortzagin guztiak eroriko zaizkizu! Gauza batean behintzat, arrazoi zenuen. Mongoliako gozokiak, munduko gozokiriko nenak dira! Xiki, azken hau niretzat izango da! Kokobil honek ez dit piruleta eman nahi! Aizue, txirri mirreta txirri bitonen laguntza behar dut. Lagunduko didazue denon artean, behitzen, bai? Iaba, bat, bi eta iru! Txirri! Mirri! Txiribito! Iaupo, kaixo denoi! Argi! Nor deitu naho, eh? Argi eta garbi entzun dut nire izena, eh? Mirri, mirri, mirri! Aizu, ba, txirri, mirri eta txiribiton esan dugu, aizuen. Pepitok, Mongoliatik ekarritako gozoki guzti-guztia janditu, batezik eta azken hau ere errekixatu egin dit. Pepito, demonio, ez da hori egia izango. Nik erakutsiko dion tipo miserable honi. Erne mutilak! Gozoki gisa jo hau, askatu egin behar du! Deno batea, deno batea! Ipurdia txiki-txiki egin dautzi didazue, baina ez duzue gozoki hau usain dure egingo. Afastiniarxe! Baina itzun duzue, gozoki ere manta gainera nire esaldia esan afastiniarxe? Zizaria dakoa harrapatuko autu rengoan, eta korapillo parea ingo diote ez darrian. Lase, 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 txibiton, ara, gozokiri gabe, hortzetan txantxarra izateko, arrisku gutxiago izango diagu. Eta gainera, gainera afaltzeko, egundoko potajea prestatuko dugu. Ara, mirri eta txibiton, hemen daukat errezeta! Ui, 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 horitxe, gora potajea! Egunaren izena ez dakit nola zan, baina seinalagarri partidu bat bazan. Pelotan jokatzeko jartzungo plazan, nahi den dene orduko gertaera esan, urrengoan beste bat eskarmenta dezan. Partidua jokatzez bukatu zanean, osatura joan nintzan zuzen zuzenean, maiera jana ekartzen hasi ziranean, apaiz bat zerbitzen zan aurren aurrenean, sartu zan makina bat haren barrenean. Guziak badute ajea, noskin aiz jaungoikoak aztuzat lajea, goseak egin nuen ango biajea, pulpa zuen arentzat daukat korajea, apaiz batek jantzuen nere potajea. Zintzurrona
zuela klaro seinaleak eman zituen apaiz barbantzu zaleak dozenak atragatzen zituen aleak maskatu ere gabe tripazain jaleak alako aixa nola antxoa baleak Pasatzen zituen igarta ezeak Ez iran naren dinaz edo zen klaseak Agertu orduko zeuzkan tripara paseak Kortesia gabeko txapela luzeak Arek nahikoak kandan ni berriz gozeak Kostantuan sartu ordurako Kaldea egin gabe ez pendik faltako Egun hartan apaizik eadan alako Ez apaiz hau guztiak igualak diralako Baizik batek beldurra sartu zidalako Baldakizu hau zer den? Nire espezialitatea, txirri sandwichak. baina, zerbait falta zaio, detaile koxkorra txikia. Txirri maionesa. Ah, zaudete. Ea zer dugun, amitxe. Maionesa Honekin Ezin hobea gelditzen dira Maionesa txoa Batetik Bezutik Zaudete zaudete Bat di urura Aizue Hemen bi sandwich falta dira ez da? Ez lau Lau? Zaudete. Hemen xagutxo sandwich jalea egon da, ez da? Eta xagutxoa gozea baldin badu, xagutxoari jenari eman beharko diogu, ez da? Begira zazue. Hemen pipermina daukat. Pipermina botako diegu, sauiztxoei. Zuek izi zer esan, Pipermin gozo gozoa badakizue. Ikusiko dituzue, ze dantzak eta ze saltoak egingo dituzen. Dira, eta lagunak, nik orain hemendik alde egin behar dudanez, zuek sauiztxak ondo zaindu, inork ukitu ez dintzen, ados? Se va a guarder, os pelas, te resucito y os pelas, a dar que a usted que me ha buscado, truco tu tacatata, ay, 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 ay. Oh, norbaitek sandwichak eraman ditu. Nork eraman gozituen. Jenariak baimenik gabe jateagatik. Tira, zoazte eta edelantzazu eura, ea zuen baberrenak freskatzen zaizkizuen. Ura! Eta minarekin nahiko berotu zaizkizu eta... Ura! Ai, mirritatxibitonekin beti iztilu bera izen. Beno,
Baldakizue, norentzat diren edo ziren sandwich hauek, ez ziren ez Mirri eta Txiriton ez niretzat ere. Madame Pompadourrentzat dira! Eta baldakizue zuek norden Madame Pompadour? Nik esango dizuet ba. Madame Pompadour da, mundu osoan, goi sukaldaritzaz, gehiena dakien andere hoietako bat. Eta eskutitz bat bidalirik, Euskal Herrira datorrela esanaz. Eta gurekin egon nahi duela eta askanitxo bat prestatu diot, berari ongi etorria emateko. Zer iruditzen? Gaizki oso. Gaizki? Gaizki ez. Oso gaizki! Aizue, baina ez alda egokia horrelako sandwichak prestatzea askaritxo txiki bat egiteko. Zer dira, txikiak? Eta xoxoak. Eta usain txarra dutela? Ha. Aizue, baina orduan ze prestatuko genioke ba Madame Pompadourri? Niri batxakiat, Madame Morris segustatuko saion. Zer? Pizza, euskal pizza, txiriton! Gora pizza, txiriton! Txiriton, baina maizel da, usaltzei pizza gustatzen. Gaurko ez? Ze orduan ba, ze eskiniko iokekik Madame Pompadourri? Zer. Ogitartekoa! Ea, txiritoni gara kizu ez egin zailon, nasiot artekotasuna falta zailon. Isaldatik, Madame Pompadour frantzesa duk, eta frantzesak moko luxea esaten dute, horba ezin dute hori tarteko hori jan? Ez, mirri ez, hori ez da egia lagunak. Frantzesek ez dute aho estua, ala balute, ire pizza ere elitzaiek esartuko eta... Bai, mirrien pizza berezia delako estu estua, finfina. Begira, gauza bat egingo dugu. Hemen lagun hau edenak ditugula, aprobetsatuz, haiei galdetuko diegu zer den egokiena Madame Pompadourri eskaintzeko. Ala pizza, ala sandwicha, ala otarteko. Konformiz, bide ala jakingo diegu, zer nahiago dute. Ea, nortzu daude pizzaren alde! Boi, uste dikara galezko jende piliua dena, birriren alde! Eta birrien pizzan alde, jopi, birritalak! Birri, hori ez da galdetzeko era egokia. Beste modu batean egingo dugu. Banaka, banan egingo dugu. Hori izango da honena. Ea, adibidez. Nortzu daude, sandwicharen alde. Nik esatean, altxabezate eskua. Ea, bat, bi, eta iru. Zenbatu, txilbiton, zenbatu? Zenbat dira? Asko dira. Orain, zeintzu zaudete, pizzaren alde, jasuzkoa, bat, bi, eta iru! Hau da! Eta gainera esautzen ditiaz, Maria Jesus eta Gorka. Mirri eta Txibiton, hau ez da aukera ona. Baldakizu ez izango den honena? Bai, pizza! Ez, Mirri ez. Honena izango da, norberak presta dezala berea, batek pizza, besteak sandwicha, besteak otartekoa, eta Madame Pompadourrek aukera bezala nahi duena. Eta Txitxo? Konforme! Bai! Guazen bada! Horain ikusiko duzu, Xerden, mirien, euskal pizza. Ze behar da aurren-aurrenik? Azpiko horea ondo prestatu da. Erki, esertzartzen dira. Bai, hau oso osoa da. Azteko, txokolate pixka jarriko jo. Txokolate gaina oso kolorexan odok. Hale, hapa, txokolati, hapa! Hau xe usatzen xeitiri. Txokolatea. Honekin... Badakizu esukalderitzen beti, ondo lotzen diren, ondo eskontzen diren gaiak erabili jarri da, eh?
Hau egi esan da ez dakit zer da, baina botako jo pixkatea. Alki da. Honekin gazta, primena etortzen da, eh? Oso, garrantzitsua da, sukaldean ibiltzen garenean musika pixka bat jartzea, eh? Honi? Honi xerri arri bat zailo beti? Piperrak! Oi? Ez dut diatena nahi? Lagundu beharko dugu. Piperrak! Hau, amari esan behar diosue, askotan jartzeko, eh? Bai. Arte. Lasai, lasai. Bukatu gabe baitago? Bukatu gabe. Laranjak! Ai, zego soa! Laranjak! Laranjak! Hau ez, gehiagien ez da jarri behar, eh? Beti neurrian! Eta arauz batzuk ere bai, eh? Baserriko arrautzak! Zeiru egiten zaizu, eh? Lasai, oain dipukatu gara, baitago! Ze falta da? Labean sartzea! Lasai, ea! Ederki, jopelas! Ai, eskerrak! Aizuen gauza bakarra zen behar izut. Ai, Madame Pompadourrek nire pizza soragarria probatzen duenean, nirekin maite minduko da, seguru! Badakizu, triparen bitartez! Txirito, maina mesedez. Hau zer da, bugintartake ba, edo mobidik balea. Ja, zer duen? Txoizoa? Odolkia? Oiaskoa? Zer gehiago? Berdura batzuk, ondosok? Hori da? Zer gehiago? Piperrak ere bai? Arrautza? Zer falta zaio, txikibiton? Gauza garrantzitsua falta zaio? Tomatea! Ja. Tomatea eze! Txikibiton! Nire txibiton, begira, zer iruditzen nire sandwicha? Bikiak direla? Tira, baina askaritxo bat egiteko egokia iruditzen zait, ez da? Maiz, nik basakiak garbi aso, Madame Pompadour horrekin. Horretzen nahiko den, nire pizzarekin izango dik askari egiteko, gaur, bihar, eta aste osoan nahi badu. Bakizu zergatik? Zergatik. Bakizu zergatik? Zergatik. Nire pizza atomikoa delako! Puntxuan dago, eh? Oh, Madame Pompadour! Zatoz. Begira, lehen da bizi nire lagunak aurkeztuko dizut. Bira, hau da txiribiton, gure lagun lodi eta lehiala. Oh, ze guapoa. Eta ni? Nor zarazu? Mirri, xukaldari fin eta kategorizkoa. Zaitxuzia! Eta Neroni ezagutzen eusen oski, ni txirri naiz. Zer moduz, Madame Pompadour? Oso ondo, baina non da askarria? Askarria... Eta pixkat. Zeiro ditzen? Zer da hori? Zenbateko pusketan nahi duzu?
Nahiago dute beste zehozer. Ez alduzu ezer bait finagoa, nire ahoan zartzeko? Txirribiton, bai, hau beste gauza bat da, zure otarteko amaite dut. Zorain ikusiko dute, mema hauek. Eta zer da? Tira, iztripu txiki bat besterik ez da izan. Markatu, begira, hemen dut zuretzako gauza benetan fina eta goxioa. Begira, nire sandwichi fin eta politiak hemen dituzu. Baina, Madame Pompadour, markatu, begira, gauza bat astu zait, edaria, honekin batera edan egin behar da. Segin joan ekarriko dizut edaria, zaude, zaude hemen. Nahi aina. Txuntxundur, Andrea? Pompadour. Txuntxundur. Zenba sanguizan dituzu? Negin nahi aina, esan dut zirik. Bai, barroban, 200 €. 200 €? Haizitu bestela 300, eh? Txirrik jarritako presua baita. Dori. Zangutxi iztrein hauek 200 €? 200 €! Arrituta zaudete, niritza eskit zangutxa guztatzen! Madame Pompadour! Ara, hemen dut zuretzako edaria guztia kompleto izan dezazun. Kompletoa? Kompletoa? Kompletoa ez dakit baino garrerztia bai! Agur! Oh, la, la! Ze jartzen du hemen? 200 €? Baina, nire sandwichak doain ziren eta... Ah, aizue, aizue, aizue! Mirri eta txiribitonen kontua izan da hau, ez da? Horain ikusiko duzue, nor kordainduko ditun 200 €ak. Mirri, txiribiton! Zer moduz, Madame Txuntxunekin? Oh, oso ondo, oso jatorra da. Begira, hemen utzi ditu sandwich hauek guztiak zuentza. Nahi aina janditza zuen. Emakume jatorra eta fina, Txuntxun hori. Eta Madame Pompadour zuentzat beste gauza bat ere utzi du. Ara! Begira, hau! Irakurri alduzu ez, zer jartzen zuen hor? 200 € jartzen zuen. 200 €? Nanda de 200... Ah, hemen izango dira 200 €. 200 € egongo dira hemen digutxira nire boltsiko barnean. Zinezko atxene, guk dirurik zaukaguk, bat ez? Zuek ez duzue dirurik beti bezala. Baina dirurik ez duzuen ez, 200 gauza egingo dituzue nik ala nahi dudalako. Momentuz, etzan zaitezte lurrean nire eta txiribitoan. Ez duzue lokuluskarik egingo, txiribiton. Etzan! Eta lo hartu ez dezazuen, mirri eta txiribiton, egin 200 flexio. Eta flexio bakoitzean esan lez lo hartzeko. Gora sandwichak! Tira, babita iru! Gora sandwichak! Gora sandwichak! Gora sandwichak! Gora enturdia! Gora sandwichak! Horregatik osatzen diago, kuadrilla berez isoragarria, txirri, super mirri, eta txiribito! Txirri, mirri,
manzana y calza carbón. Mujer Andrea ta hombre guillón. Shanti, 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 chiri, chiri, vitero. Shanti, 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 chiri, chiri, viton. Chin, nina. Zue chiri, jakin txuta hon. Besteak mirri ta chiri, viton. Shanti, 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 chiri, vi, chiri, vitero. Shanti, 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 chiri, vi, chiri, viton. Onain zuzazue nire izena, nire eta munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribi tero. Xanti, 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 txiribi, txiribi ton. Txinpon. Hau dugu gure txiribi ton. Xanti, xanti, xanti. Iruditzen, goixo-goixoak, eh? Hau editu gauen pastel dotoreak, txirri! Ixuarri, ixuarri, ixuarri. Segin urteak aldira? Ez ba, ez da nire urte betetzea. Et, ez, txiriton, ez du bat bera ere oraindik probatuko. Belaz, basakiat! Amona Martxelonek prestatu ikik. Ez da ez Amona Martxelonen kontua, ez. Ez, txiribiton, ez, oraindik ez duk bat ere hartuko, entzun ondo. Maitaleria egindu diot, dozena erdi bat pasteltxo ekarriko nizkiola orain, eta hemen daude, bat, bi, iru, lau, bost, eta sei! Operat, ez gaituko koloak, basakiago, dozena erdia pastel, sei pastel dituk, eta dozena osoa... Amazazpi! Amazazpi, gutxu gara bera. Tira, abegira. Ez daukat nik orain zue bezalako biko kolori matematika klaseak ematen azteko denborarik, eh? Beraz, orain, hau dena ondo biltzeko plater baten bila joan berra daukat. Baina ez inolaz ere hauek ukitu, ulertzen? Jan, lasai! Eta zuek meserez ez utzi hauei pastelik jaten. Konfrome! Joan. Gero arte. Kontrolpian izango diago. Txibiton, nik dozen erdi pastel honi zerbait harrar ikusten zio bat. Ikusten, zaten. Zazpi? Nola kontatu ditukik zazpi hemen. Zortzi zaudek? Zortzi eta zei, omari. Baina, lasai, mirrik dena pentsatzen du. Dena pentsatzen du, eh? Nahikoa duk pastel bana jatea, eta horra zei jatuko dituk. Zei pastel, justu guztu, eh? Eus! Thank you.
orain nik ere zerbait arraro bait nabaitzen diot erretilu honi, eh? Ez. Begiratu ondo, mesedez, begiratu ondo. Arrazoi dauka txilbitonek, eh? Deskompentsatuta dago, desorekatuta. Eh? Baina, hori, beletxe konponduko diago. Eh? Pasteltxo ban hartu, eta horrekatuko diago. Ja. Ai, txilbiton. Ederra indiago. Bila, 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 entzain den. Bi pastel bakarrik utzi. Pastelak bere bakardadean. Bi pastel triste. Txerrik ikusten badu, asartu ingo du gurekin bi pastel bakar bakarrak. Hala, hemen da izuelta, listo, hemen dago paperan. Non daude nire pastelak? Lazan, eh? Hemen daude. Hemen daude. Aizu, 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 aizu. Deskuiduan ez zenituzten ba nire pastela jango, ez da? Apurtzo bat probatu diago bezaik ez. Nazkagarriarenak. Baina, eta orain nik zer eskeniko diot, maitaneri. Zer, esan, zer! Lehen jaun hartzeko oroi garria agian. Ixo! Orduan etan Gasteizko gozo den dakuziak itxita daude. Orduan, nini zer arraio egingo dut orduan nik orain? Natsa, itxibi, pentsatuko diau zerbait. Mira, orain goz, disimulatzeko kantutxo bat egin genizaki. Zilbitzen, altza Pelipe! Altza Pelipe, ez da pentsatu ere. Altza Pelipe, ez ba orduan, altza porru. Altza porru. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da gantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure
txapelduna. Zerbitzarri! Horrein dela berrogeita maika minutu eskatu du neurre ferria. Eta hau da indik ez diazue prestatu. Presto, presto! Nire indi oliar errea nahi dut! Indi oliar errea! Nik indi oliar errea eskatu dut. Eta hau, kaio lan pentsu merkezazitako Oi, asko miserable bat besterrek ez da! Hopela! Txiribiton! Botone xakarino ematen du! Txe? Xoxeak biltzeko, hotel honetan, botxon! Lanetan hasi aiz, botxon lanetan aizu, emesez, txiriton. Atetatik ez aiz sartzen eta. Bexero entzako paria, bexero entzako paria, erki. Ez didak eman behar barrexari naizelako? Txibiton, iztiat barrerik egingo. Begira, eh? Begira, eso mesez, eh? Bat ere barrerik ez. Txibiton, baina nola nahi du barrerik ez egitea figura horretan ikusita, mesedez, mesedez. Txiribiton, nolako galleta xoragarria! Emaidak zatitxo bat. Pelaz, txiribiton, agintzen diat, ez dudala bat ere barrerik gehiago ingo ire kontula. Palabrita del niño Jesús. Baina, txiribiton, tira, tira. Zeo xoa, txiribitzen. Gainera, gauso bat esan behar diat, txiribiton? Nik ez diat barrerik egin, eh? Algarak egin ditiat, eta gauso bada barrea, eta besteak algara! Uau! Jopelak! Txiribiton! Txetxetxe indidak! Honek ez zabeak inongo graxirik! Inongo graxirik ez zabeak honek! Niri txantxe egiteata! Niri txantxak ite guztantza idak, baina ez niri, eh? Ez teñori? Jo, pelas! Hori dukide ja! Txirri, di, zezeoke, Mundiala izango da! Atomikoa! Ikusia duzue,
batek zenolako galleta ederra oparitu didan, eh? Haze merienda ederra egingo dudan honekin. Ikusi du txiribiton, txirrik sekulako galleta ederra xaukak, eta gu galleta miserable hau. Esta bidezkoa, eh? Zaldegia. Zer, gustatzen, konpondo egin behar dut hau, lasa. Gustatzen zain, Peño? Eta gire Mikel Txo, hiri ere bai. Eta zu, Aitziber. Bat, bi, eta hiru, hei! Zer zanabilik, krokrodilo eoskorra? Bilbotar gimnasia egiten nahi nauk, Bilbotar gimnasia. Txirri, apenas, nolako galleta ederra. Wow! Txirri, utzi da mesere zide galleta. Bai, bere edertasuna kantatu nahi diat. Bere goraipamena egin nahi diat, goratzarrea. Tira, ondo zegok, baina kontu handiz, eh? Bai. Kontu. Galletaren ederra! Ederren arteko ederren... Baina izan ustedek, galleta hau nirea duk, eta zatitxo bat nahi baduk emango diat, baina oso osorik ez da pentsatu ere. Jopera, txirri, mira, txiribitan botoloare, izan dagoa gozituta xaok. Aizue, galleta hau nirea da, niretzat eman didate, eta zuek ez duzue ukitu ere egingo, bade retro, Txiribiton, arrapazak kaiku hori! Bizkor! Zer? Ez duk ikusten onda bilen? Behira sakondo, hor non baiti biliko duk! Lasai, ik behira sako horrondo, tani hemen atarian jarriko nauk, eta agertzen denean ikusiko duzuen olako kokotekoa emango dio dan, eh? Arlotea, ginyu jenteak! Txiribiton, osago plasta hori! Guaxemak, hemen txillariko gaitu! Ea! Preste, denok, eh? Abisatu bat erretzen denean hemen diken, eh? Txiribiton besteatean du, mamolio bestean, esan diat, hortxe jarri berri hau, hortxe, ona begira, eh? Ona begira denok, eh? Bai, hortxe, inori, eh? Txiribiton biok, erasora! Txiribiton babolio, txer egin du? Ez dauka fundamenturi, eta ez errez. Ni biratzeko, ni ederkiatean hau nire bidetik, nire eskuinetik nindoan, dik ez dakik giltzen. Ez dauka inongo fundamenturi. Ni siltzeko... I, izan ez. Ien biden dezkitzen ibitan. Zer esan diak. Tira, mutilak, zaudete geldik, rinozeronteak ematen duzu eta... Tira, bukatu dala ez da bai da, mirri eta txiribiton! Azki da! Kontxo! Mirri eta txiribiton, pratu bat proposatu nahi dizuet. Begira, nik nire galleta zoragarri hau emango dizuet zuentzat, baldin eta zuek galleta arraro hau niretzat ematen badida zue. Tira. Ados, txirri, ados, ekatzak ide galleta. Tira ba, zuentza. Eta orainik zuen galleta hartuko dut, noski. Stop, txirri, stop. Zer. Oi, mesedez,
zeu zain txarra duan. Ui, ui, ui. Aizak, aizak. Oso, oso kira txandia duk. Aizak, mirri, ni gaur goiztean ere seko dutxatu nauk eguneroko legez, eh? Seintitzen diat esatea, baina kakusainen lengusu ematen duk, eh? Nola kusain txarra, meses, uzkerru zaila. Zer, dutxa, baina nola hartuko dian ni dutxa hemen antzokiaren erdi-erdia? Ah, kasualidadez, gaur, hotel honetan, dutxatzeko sistema berria jarrite. Bira, hortxe dauke, oata dutxa. Zira, hain usain txarra badut, ba dutxa hartuko... Baina nire jantzi dotore hau jantzita nola hartuko du dutxa? Sistema ultramodernoa duk, jantzita dutxatzeko modukoa. Ez dago, erantzteko beharrik, sei, sei, sei. Zira, hain usain txarrekoa banai? Eta, kitxo! Gaito! Ai, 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 ai. Mirrita txiribito, oso graziosoak zarete, Majoa galanta, Eta dagoneko goseak amorratzen egongo zarete, noski? Ba, horixe, orain txeriango diagu galletak. Mira ba, hazi ba galletak jaten. Eta orain harrapatuko zaituzte mixuek nazkanteak! Bat egitea, atzo endaian nintzen. Gaur berriz, Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren. Traka, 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 tren. Ari naiz ibiltzen. Atzo pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan. Txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zin izanga txirrindan, zin izanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Usturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Usturren. Ja
Jaba, jaba, jaba oinez, jaba, jaba, jaba oinez, ari naiz ibiltzen. Demontre, demontre, sari ederrak eskuratu dituzte ikazkinek, eh? Jakin izan banu, nik ere parte hartuko nuken, ba, ez dakit, maitaneri opari polit bat egin alizateko, baina... Txirrizpio! Ai, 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 begira, txirri. Gure arteko oizko bake giroa berreskuratzera gatozik. Bai, lehenago gaizki portatu gaituk irekin, baina lasai, dita batean konponduko diago. Txiton? Ara, ara? Erakutsi, mondo guztiak, Mirri handiak eta txilibiton potoloak iretzat esklusiban eta zuzenean prestatutako pastelak! Zuek prestatutako pastelak niretzat egin dituzue? Bai! Hau pagotxa, hau... Hau horrea, Mirrita Txiribiton? Bai. Benetan, ontsa lagun honak zerate? Bai, oso honak, oso. Niretzat... Txiribito, baina zerekin egin dituzuen pastela hauek hortzak buskatu dizkira zueta! Zementuarekin edo zerekin egin dituzue! Agien, labean... Eta eskarra baina gogorragoa dira! Labean denbora gehiago dituen agian, baina... Txiri, mesedez, zinporta duk egin bat gutxiago edo gehiago izatea, janitzak... Baina zen nahi duk ni hortzigabeko agure bat bihurtzea, ala, meserez, Mirri! Ez dut nahi, eta ere maitzak emendik harriko eskorro jes segituen ez dizkiet ikusi nahi ere! Bota zaborte gira, Txiribiton! Uste? Belaiz? Zuek egindako... Baina, geunok egindakoak. Ideia bat eman didazue, Mirri. Bai? Nik ere batuta bilezia, ba, bizkotxoak, pastelak, onelakoak prestatzen, ez da? Eta hori egingo dut, nik prestatuko dizkiot, maitaneri agindu dizkiodan pasteltxo zorioneko horiek. Hori xe? Ni pentsar, nik egingo ditiat oso gozoak txokolatea, marrubia eta porru patatan ez dut. Ez, Mirri, nik egingo dizkiot. Nik. Ez, nik. Ezetz, nik egingo dituela? Nik, Mirri! Ezetz, nik! Begira, gauza bat egingo dugu. Norberak egingo ditu bere pasteltxoak, eta gero, zera, maitenek aukeratuko du zeintzu dira nonenak, eta kitxo. Aburki, gustatzen zeira, gozo gintza, lehiak eta egingo du. Eta nori izango da irabaze? Irabazle absolutua, Mirri! Haitxe! Hori ikusteko zegok, txikito. Bazen! Aixue, sukalde kontu eta xari garela, galdera baten ontzatea. Ea, asmakillo bat, ea nork asmatzen duen. Nongo gastronomia da txarrena. Alegia, non ematen dituzte janaririk txarrenak. Mirri eta Txiribiton, ez zaitezte buru gabekoak izan, meserez. Hori, mundu guztian gertatzen da. Badira, janari on-onak prestatzen dituztenak, eta badira, janari txar-txarrak prestatzen dituztenak. Adibidez, Txinako sukaldaritza famatua ona denean ona da,
eta txarra denean txarra da. Eta gauza bera gertatzen da Euskal Herrian, Mexikon, Errusian, Indian eta leku guztietan. Ez horrein zuek etorri, babuen erara, esanaz. Bai, eske Euskal Herriko sukaldaritza da munduko denetan onena. Txibi, mesedez, hoi bezela ez du dutik ere unertu. Jopilas, babonio, janari itxarrenak hegazkinetan ematen dituzte plastikozko janari naskarri. Hori esan nahi zenuten? Hori etxe. Orduan zuekin konforme. Ez, Txiribiton? Arrazoi, hegaztin guztietan, ez, eh? Egia. Gure tortolikan, primerako janari ematen da. Badakizu zergatik, hogitartekoak geurok prestatzen ditugulako! Gure tortolikan, kanta dezagun ba bere kantua, tortolika! Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, mantxurintzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joandakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, txibiltzen ere bataki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoztako rika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere bataki, txitgozoki, txitgozoki. Ahaha! Zoragarria! Orain bai, orain Maitanek behatzak zupatuko ditu! Inoiz dastatu duen tartarik eder eta gozoena. Baina, azken detailetxoa bakarri falta zaio. Epe, gingatxoa. Hori da, gingatxo berdea, erdi-erdi-erdian, detailetxoa. Orain bai. Maitaneren bilan orain. Maitane! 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 Non zera Maitane! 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 Ez tekin non sartu da. Zuek ikusi alduzu, Maitane? Ez? Aizu, ez tekin Maitane denala ez, baina hemen norbait ibili da. Ez nieten zuek ibiliko? Zeu ez zinen ibiliko? Tira, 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 tira. Txorakeri bat besterik ez da. Beste bat hartuko dut. Beste gingatxo bat jarriko dut erdi-erdian. Txok, hori da. Beste alde honetan ibiliko da Maitane. Maitane! Maitane! Zatoz, Maitane! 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 Non zera, Maitane? Oh, ez dakit non da bilen. Baina... Aizue, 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 aizue. Geltokien eta mamuak da biltzala zer, eh? Edo xaguak baini pein. Eh?
Nik ezagutzen ditudan bi xabutxo dabiltza hemen. Badaki zer egingo diedan. Gingatxo bat jarriko diegu, ez da? Baina hemen jarri aurretik, labean bero jarriko dugu. Gingatxoa. Hortxe, gingatxoa. Eta labea topean jarriko dugu. Beroa. Gorri da oizbe. Disimulatu, izkutatuko naiz. Maitane, disimulatu. Maitane. Txildon, alto, nik lehenago ikusi jateta. Mesedez, tira, alatxe diingo dugun. Nik da estatu ingo diat, eta gero, hiri utziko diat ondo murtxikatzeko, konprome? Kokodrilo gozetuak dirudiztu da nola xet, tira. Zer, mirrita txiribiton, dastatu nahi alduzue nire tarta ederra? Gerikako, dastatu nio. Bai, Ba, begira, asetuak zaudeten ez orduan, joango naiz maitaneri eskaintzera, Gauza bat. Ez inola zere tarta ukitu, ze ukitzen edo jaten baduzue, ipurdiak berotuko dizkizuet, Maitane! Txibiton, entzun alduk txibitze esan duen, Ojo, Txintxo ibili behar diago, Txintxo, Txibiton! Anabasa galante egin duk, jopilas! Desestre! Nik ez diat ukitu, Nik ukitu aldet! Ez. Ukitzekotan atzamar txikiaz, Eta atzamar txikiaz ezin daiteke ezer txarrik egin, Ez. Maitane, prest altzaude zure bizitza osoan, ikusi duzun tartarik gozo eta ederren adastatzeko? Ui, irrikitan nago, txerri. Aizu, zure eskuekin eginikoa balin bada, ez du parekorik izango. Ikusiko duzu da, begira. Zabaldu begiek nik esaterakoan, Ea, bat, bi eta hiru! Zer iruditzen? Ez dira zuzin etxeko, txerri, baino... Bat-batean goxeri gabe geratu naiz. Baitane, hau ez da nik egin dudana, Nirea askozaz ere txukunagoa zen, baina bi hauek zapuztu egin dute! Begira lasai, txirri, orain ikan gara izaude eta beste bat egiteko. Aizu, eta txokolatezkoa balin bada, hobe! Mirri txiribiton, lotxagarri utzi nauzue maitaneren aurrean eta zuen errua izan da! Orain izango dizuenik egia. Pepito izan da. Pepito, asal... Bai. Ona esaldu duk, Felipe gure etrena goxeak amorratzen zegoela, eta ikatzi zuela, eta orduan tartan azkarri ikusik eta esan dik, ui, agian gustatuko saiok, eta xapustu egin dik. Tira, mirri, txiribiton, begira. Maitanek txokolatezko tarta nahi duela,
pentsatu, esan dit, beraz, hau zabortegira eramango dut eta txokolatezko berri bat egiteko osa gehien bila joango naiz, hori da. Oh, nazkagarria. Buenas. Txirriko itxadoa, eh? Larrituta dabil, eh? Ez da gure kulpa izan, baina pena pixka bat ematen dit, eh? Zeringo dut, lagunduko diogu txirriri tarta berri bat osatzen? Bai? Bai? Ergi. Eh? Jakin desa zuen, mirri nolako, eh? Artista en zukaldean, lagunduko diogu. Txiribiton, bizkor, gingak ekarri. Bizkor, txiribiton. Txiribiton bai ala ez, ne? Ia, ia, txiribiton, nolako mondongoak, ui, nolako gingak egin dituen tiburtzio gure astoak. Oh, adargi, baserriko txokolate naturala. Adargi, ikusiko duzue, ea ze behar dugun, tarta soragarria egiteko. Ea, txiribiton, adargi, basea hemen daukagu, prest, orain, legamia, alegia, gure tartak behar duen masa eta volumena emateko, ea? Hoize, Oh, soragarria izango da. Da, olio. Fundamentuzko, legamia. Ah, adorkizko, oh, txiton. Eta orain, sorpresa. Zere ingo dut, eh? Errezeta berezia, berazategi maizuak erakutsitakoa. Txin. Zintzan berazategi, ez, babolio, Martin berazategi. Zintzan, zango da. Ja. Zer egin behar da, lehen da bizi, arroz batzuk. No? A ver. Oh, mira. Hans. Ja? Eh? Oi? Ah, hola, setxe, bitone gerki daki. Gero, irin pizka bat ere bain. Arki, atzen da. Azukria! Adarki! Bai! Bota jo txokolatea! Adarki! Gain pixka bat! Aizue! Hau kato gerit geaten ari da, eh? Eta orain! Bai, gehiago! Ginga gure ginga, txildon! Asta gorotzak, eta aizue, azkenean, ukitu magikoa, maizuaren, hauts magikoak, muki txiki batzuk, arki zaukau, eh? Aizue, nola geratu da? Kategorian, eh? Txiton, tarta klaustrofobikoa prestatu diago. Aha, eta orain, xaradi oskailuan, bizkor batean. Oh, izugarri! Txirriri dituko diote, txirri, adiskide kutxun hori, txirri! Txirri, kankantzarra! Zer da, txirri? Gasteizko gozoden da guztiak itxita zeudek. Eta inguruko etxetan ere eskean ibili nahok eta ez dira txokolatea apur bat zikira lortu. Txirri, lasai. Oa, oskailura, xabalduzak eta esusteko ederrartuko du. Oskailuan. Iri adiskidek prestatua. Oskailuan. Mirri! Ai! Nik behar dudan txokolatezko tarta aurkitu dut! Pizka bat apurtxo bat estropeatu da zauke, labean xartu beharko duk! Bere ala, mirri! Labean bere ala! Zein edertasuna, mirri! Labe erdia jarriko dugu, eh? Horixe, goixo, egin, David! Zein
zineago, mirri da txiriton. Orain bai! Gure maitanek lortuko du bai. Zora garria, gure maitanek merezi duen tarta. Maitane, maitane, zatoz! Begira, maitane, zuk merezi duzun moduko tarta. Zabela gozamenez lehertzeko adinako. Hori hori, batez ere lehertzeko modukoa. Parega bea dauka, eh? Aizu, aizu, ordu hauetan edo zein gauza jango nuke. Dira ba, askari ordua iritsi da, laguno! Eman, eman! Zora garria. Aizu, aizu! Kontxo, kokotera nio naukazue, sustu galanta eman didazue! Baina... Hor konpontxerri, inoiz ezagutu dudan sukaldaririk traketxena zara. Mirri eta txiribiton, leherketa hauek benetan oso arriskutsuak izaten dira, baina ez dira berriro ere inoiz gertatuko ez. Nik horretarako irten bidea berela jarriko dut eta. Ai, ama, goriko, Bakkaka egiten du deitzen da Maria Luisa.